Adiskideak, egunon, gaur txigita Bizkai aldean ibiliko da. Hemen, Urdai ibai deitu erreserban deskubrituko dugu, basondo deitu basa piztien hartatzeko gunea, baita ere Bird Center delakoa. Eta ikusten duzutenez, baita ere kanoa eginen dugu, istantarte. Ara, adiskideak, kanoa utzita, gero berriz hartuko baitugu, baina oaintxe Urdai ibai Bird Centererat goaz. Opa! Aupa, jande, ongi etorri. Eskerrik asko, zer Urdai ibai moduz? Bird Centerrera. Aireportu bat Hegaztien nazioarteko aireportu batetara sartu zarete. Ikusten duzu zelako irudiak eta ditugun, eta hauxe da, hemen Urdaibaiko biosfera reserban gaudenez, ona etortzen dira, bai kanpotik, bai iparraldetik, bai hegoaldetik, hainbeste hegaldi desberdin gure Hegaztienak. Eta hemen aireportu honetan eta gure pistetan gelditzen direnak, deskantsatzeko, atxeden hartzeko edo elikatzeko. Beraz, hemen nazioarteko aireportu Hegaztiena. Hurbiltuko gira, mapa hartara, zenta hor zinez ikusten baita, dela hau pasabide bat, ez da? Bai. Eta gu gaude hemen. Bai, Urdai, Euskal Herria. Bai, noski. Gaude, gainera, Europako igaro biderik garrantzitsuenetarikoan. Beraientzako ere, hegaz egiteko lekurik erresenak aurkitu behar dituzte. Eta hementxe, Pirinioen mendebaldetik eta Kantauri itsasoaren ekialdetik, igaratu zaizkigu Euskal Herri osotik, milaka eta milioika esango nuke hegazti, bai euren udako pasako lekuetatik, hegoaldeko lekuetara arte. Beraz, hemen leku zoragarria hegaztintzako. Eta gainera, esan behar dizuet, noski, guk ikuste ditugula, baina euretariko gutxi batzuk. Guk ikuste ditugu batez ere horrelako pausaldiak egite dituztenean. Eta batez ere, eguraldi txarrak daudenean, eguraldi kaskarrak datozenean, beraien migrazioetan, beraiek behar izan daukate gelditzeko, pausatzeko, iateko, atxeden hartzeko, eta behin atxeden hartuta, berriz ere, beraien bidaia jarraitzeko, noski. Mapa honetan ere, ikusten da, beste Bird Center edo txorigune, zeintzuekin harremanetan zaudeten? Hemen ikusten dituzuen izen guzti hauek eta leku toki guzti hauen izenak daude hementxe gure ibilbidean kokatuta. Eta beraiekin noski, elkartrukatze itzela handia daukagu bai. Ikusten dut, Arkasoneko aldia, baita ere nolazez landeetako Orks padura, Akitaniakoekin ere harreman sendoak dituzue. Bai, azken finean, Akitania eta iparraldea berton daukagu. Hegazti batentzako apurtxo bat gora igo eta hortxe dago. Egunero dauzkagu horrelako datuak, bertan Akitanian horzen egondan adibidez arrano arrantzale bat, bertan egun berdinean hemen ikustea, edo hemenik gertu ikustea ere. Beraz, hegaztientzako joan etorri bat, baino ez da. Guretzako naiz eta urrun egon. Hau da, Kantauriko kostaldetik orain dela 100 bat urte, desageri zen harrapari mota ederra, arrano arrantzalea. Bikote hau, Afrikarat joaten oida, negua bertan, igaro dezan, baina bakotsak bere aldetik. Udaberrian, alere, berriz formatzen da bikotea ezen betirako baita. Emeak, landa izena dauka. Luar aldekoa da. Landeetan eman zuten eta handik Urdaibairat joan zen eta bertan plantatu bikotekidea aurkitu eta.
Beitu, hemen dauzkagu. Bai, nazioarteko igaldiak. Bai, noski. Paperak erakutsi beharko ditut orduan. Pasa, eskermina. Ate guztiak. Bai, hau dira ateak, nondik etortze zaizkigun hegaztiak, eta ikusteko, eta gero dauzkagun zuzenekoak eta hori da oraintxe momentuan, Norvegian. Norvegian, oraintxe momentuan daude, 8 gradutara. Bai, eta hori dira etortze zaizkigun hegaztiak, hau Islandian, eta bituzlako eguraldi daukaten, 12 gradu. Ja, hortxe gabiltza baino. Bai. Eta hau izango litzake Gibraltarren. Oso leku garrantzitsua migraziorako. Eta gero, noski, gure gaztiak ere Afrika urrunera badoaz, eta hau da, Surafrikan, Afrika hegoaldean dagoen leku bat oso berezia. Beraz, Pasai, mil esker. Eta helduerak eta abiadak. Guk abiadak. Guk abiatara guaz. Igaz. Beitu, orain etorri gara, behatokira, eta hemendik ikusten dira lehen esan dizkizudan pista hauek, hegaztiak lurreratzeko pistak, eta daude hainbete gauza. Erakutziko dizu zertu gauza dauden, Pikiko ditut. Beitu. Hemen daude kuliska zuriak, etorri ikusten. Frantsesez? Chevalier? Chevalier. Hau hie. Oraintxe momentuan etorri da zingira mirotza, eta denak hasi dira horregaz, eta bai ikusteko oso polito da. Eta hemendik dena zaintzen duzu, beraz. Dena, bai, hemen aireportua daukagu, eta dorrea ere, kontrolatzeko eta zaintzekoa, eta aireportuta moduan gu gara kontrolatzaileak, edo zaintzaileak, beraz, hemendik ezer ez digu ez egiten. Eta baita ere, esplikatu diazu, Europarekin ere... Bai, torri ikusten. Bai, behitu baina be. Eta hemen beraz padura, baina nola aritzen zarete? Bai, behitu, dauzkagu horrelako kamerak, Ados. eta kamera hauetatik gu markatzen duguna ikusten dugu hemen. Bai, beraz, orain, ipiniz... Hor espatulak? Bai, mokozabalak. Eta mokozabalak. Bai, orain lo daude, baina eske oso kuriosoa da, ze hegazti hauek guretzako dira oso garrantzitsuak, ze dira gure migrazioaren erakusle. Ados. Eta gainerez hori bakarrik, gure nazioarteko lagunen tresna erabiltzen duguna. Eta badago, holaren mokozabalekin proiektu polit bat, hasi Herberetatik eta Frantzia guztitik geizten dena, behitu. Eta hemen dauzkagu, proiektu honetan nola Herberetan markatutako, GPS-arekin markatutako mokozabalak zelako bidai egiten ari diran. Etorri dira, Sometik pasatu dira, hemen Frantzia iparraldean, etorri dira Bretaña ingurura, Bretañatik ere... Eta hau da, zuzenean? Zuzenean, bai, orain momentuan, nontz ondoan dao, hemen mokozabal bat, Petra izeneko mokozabala, eta jarraipen egiten dugu zuzenean gure Herberetako lagunekin. Eta nola dute, badute zera bat? Bai, da GPS bat daukate, eta momentu gorputzean, eta berarekin badakigu justu ze lekutan dauden momentu bakoitzean. Eta gero hornetatik guk ja telefonoz bitartez beraiekin hitz egiten dugu, eta baitu jarro hemen dago, eta ikusi dugu, eta baitu. Eta izena daukate? Bai, izena daukate jarro, Kamila, danetariko izena, matxiz, gel, asko, berli, asko. Hala, esan dudan bezala, oantxe, plazer dut, Mikelekin bat egitea. Kaixo, Jande. 25 urte eramaten duzu lan bat egiten, Laida Kanoak deitu enpresarekin, bazter ederraien deskubritzeko. Nola piztu zitzaizun
ideia? Bueno, ni aurretik piraguista sale nintzen, eta ez laidan ondartzara etortzen nintzen, eta, bueno, beste amengo zaletasuna zan garai honetan Pirineotako erreketan jaitsiera egiten, suizida moduan, ez egoen gidarik, ez egoen ezer. Eta gero hemen Sella Asturiaseko erreka batean egiten zen nahikotxo, eta bueno, holan izan zen. Eta horren bitartez, diskubritzen aldugu, beraz, bazter eder hori, padura, Urda ibaien kokatua, baina zuk hautatu duzun modua da modu ezti bat, goxo bat, ibiltzeko. Bai, bueno, erremu egitea da Urdaibaiko bihotza ikustea beste ikuspuntutik batetik, uretatik. Normalean ikusten ez duguna. Beti baldin basoaz ertzeetan, hau bezalako pasabide polita hau Gernikatik dator, Laidar arte. Edo beste aldetik, Murueta, Busturia, Mundaka, baina justo gugoaz erditik. Ez alde batean, ez bestean. Justu erditik bietara joten. Eta txoriak deskubritzen, Bueno, txoriak batez ere ez da hainbeste ikusten, gainera txorizale, bueno, normalean garai hontan hobeto hemen goian ez ibiltzeaz, txoriak estresatzen dira. Ba, eskerrik asko, Mikel, zuri esker egin dugu bueltatxo bat eta oso ederra, ba, orain segituko dugu gure ibilbidea Urda ibai erreserban. Basondon gaude, babeslekua, faunarena. Ba, hemen nago Nerearekin, Nerea, mila esker. Zuei etortzatik. Hemen harturik. Basondon gaude, beraz, zer da Basondo? Begira, Basondo da fauna basatearen babesleku bat. Guk esaten dugu beti, ikusi baduzu gure web horri, eta ez dala so bat. Zergaitik esaten dugu ez dala so bat. Base, guk ez dugu ataratzen animaliek naturatik eta ona ekartzen bizimodu bat emoteko edo jenteak bizitatu alizateko. Gure animaliek nagusiki hirubidetik datoz. Batetik errekuperazio zentroetatik, animaliek heltzen dira zentru horietara edo zauriturik, edo kumeak izan da, edo dekomiso batetik bai. Orduen, berton saiatuko direz, ahalik eta kontaktu bitxien izaten sendatzen dituzen animaliekik. Zergatik, guzti sendatzen direzenak berriro bueltatzen direzelako naturara. Baina pilo bat geratzen direz, lesino diferentiekaz, natura neuren kabuz, ezin direzenak bizi. Orduen, zer egiten deurie ale hauekin? Hil beharrean geure moduko zentrotara ekartzen deuriez, helburu pedagogikoekin. Hori izango zen lehenengo bidea. Bigarrena, programa berezietan eta sartu dauzen animaliek. Hauek adibidez bisonteak direz. Eta hor bai garela hazkuntza zentroa. Eta gero bukatzeko partikularrak eta zediduten dozkuezen animalizek. Honek normalien maskotak izan dako animaliek direz. Eta gero usten dituzte? Bai. Horrelakoa Gurean gara. ere gertatzen da. Bai. Eta hemen, bada jende asko, lanean, Oro naupa, kaixo, egunon, lantalan. Bai, begira. Hemen dugu Emilio, hau da gure langilea, eta Cristian. Cristian dago ikasten hemen, zerbitzu hori ere ematen dugu. Urtero, etortzen direz ikasleak gurera praktikak eitzen eta. Eta hori da, Cristian da. Ondo, Galiziatik etorritakoa, baina hemen daukagu. Ongi etorri, bienvenido. Bai. Ongi, suerte eta animo. Bai, lan handie da, eta lan handi egiten dute. Ederki, gazte, agur.
Txaber Maiztegi, maresala, berak sortu zuen. Baina sortu zuen ez hemen. Berak sortu zuen zentroa Garaien. Garai da Durango alboan dagoen auzo bat, eta hasi zen animaliak hartzen, errekuperatzen, eta bere kabuz. Baina, zoritxarrez, 54 urte hasi egin zen. Eta gero, bere aizpak hartu zuen testigua, eta zentro hau basondo egin zuen. Bere aizta ere albaitaria da, animali zalea, animali maitalea, eta berak eraiki zuen zentro hau. Eta handi, hemendik eta, ez dakit, 10 urte edo ja daramatzagu guk eroaten zentroa, kooperatiba bat sortu gendun, eta hemen txegauz. Ederki. Joango gera honuntza? Bai, oso ondo. Ederki. Goatzen naiz, orduan, orain dela 8-10 bat urte, txiki-txikiak zirela, eta eskutan hartu genituela, noski handitu dira, nola etorri ziren eta 8 kume haiekona? Begira, konkretuki, Lur eta Sua berton jaio ziren, zuk ezagutu zenitunak, hauesek direz. Baina, honek dauz programa baten barne sartun da zergatik. Zuek imaginatu, aske ibiltzen direzen 8ei pandemia bat edo zer gertatzen zaie, bisontei gertatu zitzaien moduen. Orduen, guk hemen dekoguz ale batzuk, kumeak izateko moduen, hori egoera hori gertatuko bazan, gero kume horiek naturan askatzeko. Hori izango zen helburue. Ikusi ditugu ere saioak putreak, hemen gotarrak eta basak. Egunero datoz, janaria lapurtzera, hori ere ez dugu saiestu, ze ikusi dozun moduen saien instalazioan ez dau inolako esirik goitik eta sartu aldirez, harrapatzen dute janaria eta badoaz. Eta inguruen eta arboletan ikusiko dozuez zain, hemendeko guzenak edo egoak apurtuta dekiez, edo igual bateri begi bat falta dako, batzutan ego osoa falta dako, eta hola, naturan eurek hau bizitzeko gai ez direzenak deko guzemen sartun da gure instalazioetan. Bai, Nerea, zer dira eta piztiaiek eta zergaitik hain gozo diren ez dira bat ere basa? Begira, honek orkatzak direz, gure inguruen nahikotxu egoten direz. Zer gertzatzen da hauekaz jaiotzen direzenean, bere amak izen deuzela oheratute. Horrek esan nahi deu, geldi-geldi euren gordelekuen izen dauzela, eta hauek ez dira mugitzen. Orduen, jentea pasatzen da, eta batzutan pentsatzen du abandonatuta dauzela. Orduen, hartzen dauz, eta eramaten deuriez errekuperazio zentrure. Berton, eskuz hasi behar direz, biberoiaz hasi behar direz. Horrek esan nahi dau, hauek ezin izango direzela bueltatu naturara, inoiz ere ez. Horregatik hurbiltzen direz gugana. Esker mila benetan, oso polita, oso ondo. Lili, aiba, hartu. Ze, Oantxe pixkat jakin nahi nuke, Arantzadi zer den, zer eta okerrez banago, elkarte zientifiko horrek kudeatzen baitu zentro hori.
Bere barnean daude hainbat eta hainbat departamentu, bai ornitologia departamentua gu geu barne girana, baina baita ere, bai botanikatik, bai naturzientzien munduan, baina baita ere beste alor batzutakoak, antropologia, arkeologia, horrelako departamentu asko dauzka Arantzadik, ze guk bai badauzkagu gure ikerketa proiektuak, bai hegaztien jarraipenak egiten, eraztuntzen hegaztiak beraiek, zentsoak egiten, evoluzioa ikusten, bai kontserbaziokoak eta guk horiek bai ateratzen ditugula aldizkari espezifikoetan, baina hori oso jende gutxira ailegatzen da. Baina gure helburua izan ohi da normalean, jende arruntari iristea modu errez batetan, eta hartzen ditugunak dira, gure ikerketa horietariko anekdotak eta horrelako kontuak, hegaztiei buruzko gauza liluragarriak, eta jendeak behintzat ikusteko zelako leku zoragarrian bizi garen, eta zen nolako altxorrak ditugun, ez da? Altxorren artean bat hemen deitzen da, ahate txistularia, orduan. Ahate txistularia, bai. Da, ahate mota bat, oraintxe neguan iritsiko zaiguna, eta ja iritsi dira, ze atzetik entzuten ditugu, eta Eskandinavian ugaldu ostean, etortzen diona negua pasatzen, eta oso kuriosoa da, eta jendeari asko gustatzen zaio, beraien doinua entzutea, ze egia esan txistu bat da. Bai. Eta guai, entzuten dugu, baina beste gazkin bat, abioiak ere, beste bai, pasatzen baita, Bilboko aireportua gertu izan da. Hemengo aireportuan beraz, esan duzun bezalaxe, 60 bat espezie badirela, tartean aipatu duguna, baita ere, batzutan, beste gomita batzu dituzu ez da, basurdeak eta azeriak. Azken finean, Urdaibaik eta paisaje honek ikusten duzuen bezala, oso leku desberdinak ditu basoak, ditu artadiak, aristiak, ezeguneak, kostaldeak, danetari daukagu hemen, beti esan dugu, eskara erreserba natural bat. Gu izatez, biosfera erreserba baten barruan gaude, Urdaibaiko biosfera erreserba, eta horrek zentzu bat dauka eta esan nahi bat. Azken finean, gu gaude oso ondo kontserbatu den eremu batetan, baina jendea bizi den eremu batetan. Gu ez gaude, zelan esango dizuet, horrela leku galdu batetan, jenderik ez dagoen leku batetan, hemen biosfera reserva oso txikia izanik, 45.000 biztanle bizi dira inguruan, 22 udalerri daude. Eta noski, era jasangarri batetan, saiatzen gara behintzat, bai fauna, flora eta jendea, bai kultura dena uztartzen eta denak lekutxo bat eukitzen ingurutxo honetan, bai. Aipatu baituzu, UNESCOk ezaguturiko eremua noiz egina izan zen orduan? Bai, hau izendatu zen biosfera reserva modura, 1984ean. Paradisu bat nola baita. Bai, guk esate dugu hegaztientzako paradisu bat. Eta hegaztientzako paradisu bat baldin bada, gu geuretzako ere paradisu bat izango da. Esker mila. Zeueri. Esaten hile naiz, belarrere baki beharko genukela, ze hor behan, azunak daude. Tamen kontuz buruarekin, bai, kasu egin eta. Hor ikusten dira, hori dira kopeta zuriak. Hor daudenak, eta egin alduzuna da, horako zulo azortxo bat, eta begiratu. Oie, dira trompeta gotzen dutenak. Eta gero, hemen tordokak ere badaude. Edorta, Josaibarik, zure lankideak esaten zidan, hemen ikusi behar dela, baina baita ere entzun. Oso garrantzitsua, hegaztien munduan gabiltzanok. Bistatik eta bai egiten dugu asko, baina baita ere egin behar duguna da belarria. Belarria eta hegazti bakoitzak bere hizkuntza dauka. Eta guk ezagutu behar ditugu hizkuntza horiek. Eta ontsen zuten den adibidez, txilin porta da. Eta hortzen zuten da, hemen gertu da. Eta trompeta jotzaileak, kopeta zuriak, ahate txistulariak, dena daukate bere doinua eta bere...
bere hizkuntza noski. Ara, adiskideak, horrela urdaibai utziko dugu. Txorien artean, txirritak agurtzen zaituzte. Kasu eginez, txoriak txirritazalegi balide, arriskuan bailiteke gure maskota. Laster arte beraz, eta izan untxa, aio!